Eguerdi on deizuela guztioi, Nafarroako Justizia Auzitegian gaur abiatu da 2016ko Sanferminetan talde bortxaketa bat jasan zuen 18 urteko emakumearen kasuaren inguruko epaiketa. 5 dira akusatuak eta Nafarroako Auzitegi Nagusiak hala erabakita ateak itxita egiten ari dira. Epaiketa izatez salatzailearen intimitatea ez urratzearren, naiz eta horrek beste norabide batera eraman duen arreta eta biktima are gehiago biktimizatzeko arriskua ere eragin duen. Iruñera goaz segidan, Amaia Eneterreaga lankideak dakarren informazioa entzuteko. 2016ko Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa gaur goizean hasi da. 9:30 bortza akusatuak Iruñeko epaitegira iritsi dira, eta goizeko lehen orduetatik ere inguruak kazetari eta kamerariz beteta daude. Magistratuak bertzeren artean, instituzio publikoak herri akusazio gisa arituko diren edo ez erabakiko du. Lehengurteko Sanferminetan 11 eraso salatu ziren. Iruñeko kasuaz gain beste zenbait albisteri begiraren jarriko gara gaurkoan eta titularretan laburbilduko dizkizuegu guztiak. Ertzaintza sexu eraso salaketa bat ikertzen ari da Barakaldon, emakume batek jarri du salaketa asteburuan igande goizaldean sexu eraso bat jasan duela eta hala jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak oraingoz ez dute atxiloketen berririk eman. Aurren aurkako sexu indarkeria salatzeko agerraldi masiboa egin dute Santutxuko Karmelo plazan, ez auzoan ez inon aldarrikatuz, jarrera tinko azaldu dute 10 lagunek. Aurren aurkako sexu indarkeria salatu duten familiei sinesten dietela adierazi diete eta ostiralerako Bilboko mugimendu feministak deituta elkarretaratzea deitu dute Albiako lorategietan. Aditu txikikoek jasaten duten indarkeria sexuala erabat sektoragarria dela. Hemen bildu garenok, era horretako erasoak gure kale eta etxeetatik desagerrarazteko konpromiso irmoa adierazten dugu. Hitzetatik haratago, datuek gordin diote. Aipatutako datuek, zorrarazten diguten amorruaren neurri berean diogu, inolako zalantza izpirik gabe, erasotzaileek ez dutela lekurik, ez Santutxun, ez da gure hirian ere. Ozen diogu, ozen sentitzen dugulako, eta ozen sentitzen dugu gure haurrak txoko guztietan aske eta zorionzu nahi ditugulako. Honegatik, guztiagatik, atera gara gaur kalera. Eta horregatik, guztiagatik, jarraituko dugu gaur eta beti. Haurren kontrako sexu indarkeriaren aurkako jarrera tinkoa agertzen. Sinisten zaituztegu. Bartzelonaen komuko kideek erabaki dute Bartzelonako udalean Adako lau PSC-rekin 2016ko maiatzean sinatu zuen gobernu hitzarmena eteteko ordua iritsi dela. Kataluniako beste hainbat udaletan gertatu bezala, Bartzelonan ere tirabirak areagotu ziren PSC-ek 155. artikuluaren aplikazioari babesa eman ondoren, eta azkenik Kolauren alderdiaren oinarrien 154ak erabaki du hitzarmen hori hautsi egin behar dela. L'acord de ciutat amb el Partit Socialista, ho ha dit l'alcaldessa, ho hem repetit nosaltres moltes vegades, ha estat un acord amb molts elements positius per la ciutat, així ho continuem pensant, però també és cert que en aquests últims mesos hem viscut una situació extraordinària a Catalunya i també a Barcelona, naturalment com a capital del país. Aquesta situació extraordinària ha comportat una restricció molt greu, inèdita, en l'autogovern i l'afectació de drets i de llibertats bàsiques. Malauradament, davant d'aquesta situació, ni la direcció del Partit Socialista Obrer Espanyol ni la direcció del Partit Socialista de Catalunya han donat la resposta a l'aplicació de l'article 155 que nosaltres ens esperàvem. Asteburuko azken berri hauen testu inguruan alderdi politiko hainbat orain abenduaren 21ko hauteskundei begira jarrita daude. KUPek atzo egin zuen asanbladaren bitartez erabaki zuen, azkenik Mariano Rajoyk deitu dituen hauteskundetara bakarrik eta ahalik eta hautagaitzarik zabalenarekin aurkeztuko dela.
Nosaltres el que anem és a defensar tot el que ha passat aquests 2 últims mesos a casa nostra, és a dir, tot el que té a veure amb la preparació d'un referèndum, amb la celebració d'un referèndum, amb defensar els resultats d'aquest referèndum, amb defensar com vam defensar, d'alguna manera, aquell dia 1 d'octubre en aquesta organització horitzontal i transversal del país, que les escoles i els col·legis electorals fossin oberts, en com ens vam organitzar el 3 d'octubre i en tot el que ha anat passant després, inclosa la declaració de la República Catalana. Espetxeratu politikoek protagonismo berezia izan dute bestalde 100.000 katalanek asteburuan Bartzelonan egindako manifestazioan. Presoek espetxetik idatzi zigorritako mezuan, babesagatik eskerrak eman eta duintasuna eta batasuna aldarrikatu dituzte. Eta gurean paradigma berriez, desobedientzia zibilaz eta abanguardia zabalen beharraz hausnartu dute Antiguoko Euskal Errepublika egunean. Zergatik ez plataformak antolatuta, jendartea, erakundeak eta desobedientzia mai inguruan parte hartu dute Urtza Alkortak, Larraitz Ugartek eta Mario Zubiagak. Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Ugarteren hitzetan, hain justu Euskal Errepublikarako bidea egiteko beharrezkoa da subjektu horien arteko sinbiosia. Nire ustez Euskal Errepublika bat sortzeko beharrezkoa da estrategia argi bat, diskurso potente bat eta herritarren eta instituzioen arteko sinbiosi bat elkarrekin bakarrik posible izango baita Euskal Errepublika bat eratzea. Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politikoetako doktore Zubiagaren hitzetan berriz, Kataluniatik badugu zer ikasi arlo teorikoan zein praktikoan. Gaude handik ikasteko, guk neurri batean maila teorikoan landu genitu kontzeptu guztiak, horiek praktika eraman dituzte, eta nik uste haien praktikatik asko daukagula ikasteko, eta ikasteko batez ere ze punturaino diren uzargarriak, gehiengoen dinamikak eta gehiengo zabalak lortzearen eta osatzearen dinamikak, eta era berean ere panorama politikoa eta agenda politikoa baldintzatuko duten eta eragingo duten bezalako ekimen motak desobedientzia. Eta Alkortak Ondarrako adibide lokala orokortzeko aukera hitz egin zuen gehiengoak osatzeari dagokionez. Gexengu posible di, topa berdoguena da bidi, gexengo horrek desobedientziain aldeko apustu etxeko molde, komoduk esango genduke, gexenguk eroso sentiutekuk eta ez kontrako harremanak sortzeko hori hortxe topa berdoguenekin. Joan den ostegunean hasi ziren Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza langileen grebak, haurreskoletako langilei, jantokietakoak eta garbitzaileek hartu diete lekukoa. Aste honetarako eta ostegunean izango dute greba eguna. Aitziber Uriartek eta Sonia Inguntzak honako azalpenak eman dituzte gurean beren egunerokoaz. Egia da, sektore guztia gaudela borroka honetan, 4 azpi sektore gara, irakasleak, heziketa bereziko laguntzaileak, hezkuntza laguntza espezialista hobeto esan da, haurreskola partzuergokoak eta sukaldari garbitzaileak. Bilera bana izan dugu, haurreskola partzuergoetan gehiago izan dituzte, baina ez dago borondaterik ezer jartzeko mahai gainean, eta hori da PNVk azken urteetan izan duen politika. Kalera begira hainbat gauza botatzen ditu, gizarteri begira, baina gero mahai gainean ez du ezer jartzen. Idatzite bai, baina gero gu hartzen dugu egiten ditugu funtzio batzuk ez dira gureak. Gure karga, lankarga gero eta handiagoa da. Eta hoize, honek aipatu dauena. Jende asko dau oso nekatute, fisikoki kantzaute, zurrek mindute, badaude gaixotasun batez ere, egondan igual 30 urteetan lanien ikusten da ze ondorio eduki ditu, solango lankarga handie. Milaka lagun inguru bildu ziren larun batean Iruñean abiadura handiko trenaren aurka azaltzeko. Mobilizazioan eragile sozialak, sindikatuak eta EH Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemos aldugu alderdietako kideek parte hartu zuten. AHT-ren proiektua xahutzailea dela salatzen dute eta tren sozial eta publikoa eskatu. Escape Room joku berria abian jarri dute Iruñeko Gehiarre antzokian. Ihes egitea helburu duen jolasaren proposamena berria da, antzerkiaren xarma, misterioa eta musika nahasten dituena. Harrera ona izan du jokoak izan ere azaroan izango dira hainbat txanda eta horiek guztietarako sarrerak 2 ordutan agortu dira. Gaur arratsaldean manatuko dituzte aurtengo Euskadi literatura sariak, Arantxa Urreta Bizkaiari emango diote euskarazko saiakera, bidean ikasia liburuagatik, Asier Serranori euskarazko literaturaren saria Linbotarrak lanagatik, eta Fernando Aranbururi gaztelaniazko literaturarena Patria polemikoagatik. Euskarazko haur eta gazteri literaturan, Leire Bilbao jasoko du saria, euskarazko literatura itzulpenarena Matias Mojikari emango diote, eta gaztelaniazko saiakerarena Ander Izagirrek
Literatura lanen ilustrazioaren berriz Mikel Valverdek jasoko du. Aitor Mendiluze nagusitu da Durangon bertsolari txapelketa nagusiko final aurrekoen lehen itzuliko azken saioan. Hala, zehaztuta geratu dira bigarren itzulitik kanpo geratu diren 6 bertsolariak. Miren Artetxe, Nerea Aruztondo, Maialen Arzalluz, Aimar Karrika, Peñati Guaran eta Naikari Gabilondo. Urtero bezala festa handia izan da Behobia Donostiako lasterketa, 30.000 korrikalari baino gehiagok hartu dute parte, emakumezkoen podiuma Aroa Merinok, Marian Ogerok eta Dolores Markok osatu dute, eta gizonezkoena berriz Carles Castillejok, Camilo Santiagok eta Iraitz Arrospidek urren ez urren.